Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, oren bai, geldi ezinak gara. Astelenean lur hartzen ari ginen, atzo gure eserleko ezin topatuta, baina gaur sasoitxu gatoz. Gora asteazkenak. Asteazken honetan iraiak 21 ditu eta bakearen eguna izateaz gain Alzheimerraren mundu eguna ere bada. Osasunaren mundu erakundeak antolatu ohi du egun hau, 1994etik, eta euren datuen arabera 2050 urterako 131,5 milioi pertsonek pairatuko dute Alzheimerra. Su pensamiento a la deriva, enredada madeja en un punto de vida, como los barcos sin un puerto, en la tormenta suspendida, sensación de tropiezo, pasiones dormidas. Egun honek gaixotasuna ezagutaraztea eta ikerketak sustatzea du helburu. Ezagutza eta ulermen prozesu horretan ezinbestekoak izan dira pelikulak. Atzo Joseba Osabaiarekin aritu ginen El Basko pelikulaz deserriaz gain, memoriaren gaia oso presente dago Javi Elortegiren filmean. Eta atzo estreinatu zuen Genki Kawamura zinemagile japoniarrak bere filma Donostiako zinemaldian. Iaka 100 Flowers, amona hil zenean erabaki zuen pelikula egin nahi zuela, bere omenez, Alzheimerra jasan baitzuen. Ama semeak dira filmeko protagonistak. Ama oraina ahaztuz eta iragana gogoratuz doa, eta aldi berean semeak ez du iraganeko oroitzapenik gordeko bere oraina aurrez aurre jartzen duen bitartean. Eta hogeiko zinemaldian The Father aurkeztu zuen Florian Zeller zinemagile frantsesak Olivia Colman eta Anthony Hopkins izan ziren protagonistak, aita alabak. Anthony ia 80 urteko gizon bat bakarrik bizi zen Londresen eta bere alabanek ekartzen zizkion erizainetako bat berare ez du onartzen. Hane segituan konturatuko da, errealitatea gero eta modu nahasgarriagoan hautematen duela Anthonyk. Oroitzapenak azten doan gizon baten historia izateaz gain, egoera mingarri horri aurre egin behar dion emakume baten kontakizuna ere bada. Publikoaren saria eskuratu zuen Donostiako zinemaldian. Zure urdinak urrazten, denbora pasatzen da baina beti udazken. Beti zuk zaindu nauzu baina. Eta duela 10 urte, 2012ko zinemaldian, Dustin Hoffman Hollywoodeko aktore ospetsuak bere lehen filma aurkeztu zuen, Quartet. Gainera, Donostia sari berezia jaso zuen Hoffmanek urte hartan. Quartet filmeko protagonistak erretiratutako opera abeslarientzako egoitza batean bizi diren Reggie, Wilf eta Sissi dira. Urtero kontzertu bat antolatzen dute berdiren urtebetetzea ospatzeko, baina bapatean Reggiek ez du abestu nahiko. Zartzaroari, adiskidetasunari, musikari eta Alzheimerrari buruzko pelikula ederra da. Memoriaren beste definizioak lantzen dituzten pelikulak ikusteko aukera izan dugu zinemaldi honetan. Hor ditugu karpeta urdinak, gesto, 918 gau edo 2 arnas, 3. kuadernoa. Eta hainbatean memoria hitz egiten Nagore Murielen Errobi film laburrak. Urtebete igaro da Ainoaren aita hiltzenetik. Arrazkeroztik aitarekin bizi zireneko baserrian bizi dira ama alabak. Ainoak hortik joan nahiko du. Lekuak aita gogorazten baitio. Eta gurean izango dugu gaur filmaren zuzendaria Nagore Muriel Bilabonatarra. Edo adunarra ez dakit oso ondo. Zer dugu betiko amaren odola barrutik, baina zer dugu betiko argia goizeko gosari, zer mantendu betiko begitxiek ekartzen duten hori, zer nahi dugu betiko hainbeste opari eraiki duena gurekin.
Eta memoriaren arira atzera begira jarriko gara, zinemaldian estreinatu zen lehen euskal pelikula, 80ko hamarkadako eztabaidak, Euskal Zinema Nazionala. Eta Maite Arroita Jauregi museurekin hitz egingo dugu ere bai, izan ere zinemaldiko hainbat pelikulatan bere musika entzun dezakegu. Eta Paula Olazek bigarren kafea hartuko du gurekin. Soinu bandetan aditua da, Handia, Errementari, La Cima, La Trinchera Infinita, Oiana, beraz, astazken honek musika zaporea du. Tira orduan musikaren inguruko efemerideren bat aipatu beharko dugu, ezta? Gaurko egunez jaio zen Leonard Cohen, kanadar kantari, musikagile, olerkari eta idazlea. Eta Mikel Azpiroz ere zoriondu beharko dugu, piano jotzailea eta teklista donostiarra, gaurko egunez jaio baitzen 1971. Eta gaurko egunez jaio zen Liam Gallagher ingeles abeslari, musikagile eta kritikaria. Oasis eta Biriaiko abeslari izateagatik ezaguna, Britpop mugimenduko liderretako bat izan zen 80ko hamarkadan. Ligatzeko gehien erabili den abestiaren sortzaile edo erruduna. Eta Goiurik gehienetan bialu duen stikerraren sortzearen erruduna. Niola saientzule hori nire maite dutean azalduko dizuet. Zuk uste duzu Goiuri gartxotek hori egin duela, inoiz? Boa! Seguro! Boa, gitarrita atera eta... Az gaitezen mai inguruan ditudan musikariak gitarra atera baino lehen. Ongi etorri, bigarren kafera. Iraiak 21 ditu gaur eta asteazkena da. Erator gurekin hemen, bigarren kafean. Zuekin Jaun Andreok estreinekoz bigarren kafean, behintzat aurkezle lanetan, zelenago gurekin kafea hartutakoa bada Gartxot, Unzain Letona. Arratxaldeon. Arratxaldeon denoi, ez etzeniaten esan hemen dantza imartzanik. Hemen hasi estabiltzatu denak lehenen gaztea duzu ega, hortengoa, tira, lasi, joango zaretik azte. Goiuri ez eizarani, arratxaldeon. Arratxaldeon. Agian. Izketan ari zaizuena, Ueño Asensio Lurbide. Gaur, bigarren kafeak 434 garrena du, arratsaldeak 4 eta 14 minutu, iraiak 21 eta hemen 3 eta Goreti horti dabil 4 eta gure lehengon bidatu hemen dabil 5 eta konturatzerako arratsaldeako 6 ere izango dira, baina ordura bitartean gauza asko dazkagu zuekin elkar banatzeko zinema giroan, bai, musika girotik abiatuko gara, baina oso zinemari lotuta. Gartxot, norbaitek esan izun maite duta prestatu hartzen nuela? Zer prestatu har nuen? Ai, ama. Goiuri mutilo ni inork ez zer esplikatu, gizajoa dabil, aste guztia galderak egiten. Egia da... Ez dakit profesionaltasun falta ni dakaten, o... Ez, guk, zelantzari gabe guk. Hau da, a ber, eskolatako egokitzapen astea bezala, pixkanaka. Egunero informazio kantidade txikia. Hori da. Baina maite dut askatuko dizugunez, Goiuri hasiko da, gero ni jarraituko dut, eta hola demora, naizu nik astea. Hori da, eta gian egongo da norbait lehenengo aldiz bigarren kafea entzuten.
bere etxean edo kotxean edo Horan goiurik azalduko hondartzan. dizue, zer dan maite duta. Hoi da. Bigarren kafean, saioa hasteko egunero gure maite dutak esaten ditugu. Hau da, bakoitzak maite duen zerbait. Eta hori izan daiteke, egun batean inspirazio faltarekin balin bazatoz, agian esaten duzu, bida, nik gaur maite dut izozkiak maite ditut, eta listo. Edo beste egunetan batzutan intentsitate puntu batekin esnatzen gara, eta hor hasten gara, ez? Nik maite dut maiatzaren lehen osteguneko argiak nola eragiten dion nire amonaren bizilagunaren etxeko larrosari. Eta horrelagoak izaten dira batzuetan intentsitate puntuekin esnatzen garenean. Baina orokorrean, normalagoak izan ohi dira. Eta horixe da maite dut kontzeptua. No. Eta zina zure maite duta, goiuri? Nere gaurko maite duta kontzeptu bat da. Ez nuen ezagutzen, baina euskerazko kontzeptu bat da, eta... Goiuri da Mrs. Concepts. Baina... Zuri burura dakizuken edozein egoera kontzeptu errealitatek izen badauka, eta goiurik badaki. Begira, hauen nuen ezagutzen, nik beste hitz bat erabiltzen nuen hau azaltzeko, baina, orain deskurritu dut euskeraz badagoela hau esateko modu bat, eta da, bizi alarguna. Hau da, norbait dibortziatzen denean, dibortziatua da bizi alarguna. Eta iruditzen zait, zoragarria kontzeptua, gian erlazioaren austura hori oso tristea bada, gian sentitu zaitezke pixkat alargun eta dolua pasa behar duzu. Beraz, bizi... Eta eraberan senti zaitezke oso bizi. Eta bizirik, karo noski, bizi alarguna. Hemen, Labairu hiztegiak adibide bezala jartzen du. Peru, Andrea joan zenetik bizi alargun geratu da. Ez da ginik asko konbentzitzen, hau? Ni oso polit iruditu zait. Neri hola dramatiko xamarra iruditu zait lehen botean, baina gero, noski, bi aldaera horiek balin baditu ez. Bai, bigarren kafearen bueltan beste goxotasun bat topatzen zaio, ez? Egia da, bizi eta alargun, zoragarria, bizi alarguna. Nik nire maite duta kontatuko izuen. Ez da, maite dut bada, baina esan dizuet ja kontatuko nuela maite dutean, eta goiuri dauke trauma bat Wonderwall kantuarekin. Bai. Eta traumari dator, seguro, askotan saiatu direlako berarekin ligatzen gitarra bat hartuta eta Wonderwall kantatzen. Eta orduan musikari batekin topatzen denean, eta entzuleak jakin behar du, musikari edo sasi musikari behintzat, Paula Lozore txerita dagoela, musikari garela esatea gartxot, gehiagitzu izango da, baina sasi musikari garenok... Gaur sasi. Bai, gaur sasi. Pentsatzen dugu, ostras, goiurik zerbait esan nahi dugu. Eta goiurik behin zerriak, aterazun nire kontzertu batean akustikarekin olargazki bat, eta egin zuen sticker bat jartzen zuen. Nenas, oskanto Wonderwall. Eta mundu guztiari bidaltzen dio, eta oso arro sentitzen da bere stickerraz. Ez da izainan ere maite duta, ze berez izango zen maite dut ez bat. Ez dut maite goiurik hori egiten duenean, baina maite dut berak gainondo pasatzean ere stickerrarekin barre egiten. Baina egia da, eske badaudor momentu batzuk, ja bihurtu da, baino asko handiagoa da kontzeptu hau, Agian batzutan gertatzen zaigu. Eskerrik asko. Ezagutzen dugula norbait, eta badaukala aura hori, ez? Badakizula, mutiko hau hasi da gitarra ikasten norbait impresionatu nahi duelako. Nik hori ikusi dut, jende hori egiten, baina onartu behar dut, nik Wonderwall gitarrarekin hola eta ez tetela, Wonderwall inoiz jo ez dudara esatea, gehiagitxo da, baina bai, ez da iniz oso roi hortan nibili. Baina ikusi ditut hori eta goatzen ez laun batekin rojitas las orejas fitoren edo plateroren zein horren azan kantura, kantuarekin oso evidente egiten zuela. Nik ere ikusi izan ditute ez dakite afarin batean, udalekun batean, onoitzan, baina, zorionez esango dut, badirudi Wonderwall behintzat pixkat atzean utzi dugula, eta espaldi honetan nik behintzat main gurutan ez dut. Honein, kentzazpiren ilargia, izan da, azken bi hamarkadetan. Bai, aber zeintzu datozten, orain, eta ikasiko ditugu. Bururatzen zezkit alde batzuk, baina... Zure maite dut zein da, Gartxot? Pentsatzen nahi nintzen, akaso musikarekin zer ikusia ez dauka, baino... Ni Aldezarreko eta portu inguruan bizidan hiritar bezala nik maite dut, udara ostean, naiz, aste hau estan horren adibide garbiena, pixkanaka hiria ustutzen doanaren sentsazio hori, gainera normalean eta orain ere bai hotzarekin batera datorren fenomeno bada, eta ez dakit beste auzotan bizi denak horren beste nabari duen, baina hemen Aldezar inguruan eta zentroan
urte askotan bizi izan garenok nabari dugu, Iraiaren lehen astean pixkanaka, nahi genukena baino mantsoago, baino iria nola ustutzen joaten den, ez? Lasaitasunera bueltatzen gean udarako trotearen ostian. Nik horrekin bat egiten dut, oso gustoko dut Kontxako badian piraguarekin ibiltzea. Uda heltzen den momentuan, barkuz betetzen da. Eta hortza biltza badiatik, barkuak eskibatzen, eta batek maniobra egiten duela, eta orain ez dakit dagoeneko gertatu den, ze zinemaldiak lan gehiegi ematen du piraguan ibiltzeko, baina horrengo asterako esango nuke barku guztiak ustuta egongo dela badia, eta bada privilegio txiki bat piraguarekin hor badia zuretzako bakarrik ukitze. Bisatu zen, ni balkoitik baia guztia ikustet, eta vigilatuko zaitut bazpareino. Baia plan daukagun ordua. Bueno. Goizegi hasi gara, 9:21 minutu gauza serio eta hitz egin behar dugu, eta gainera, zera, Paula Olazekin aritu behar dugu, beraz, ongi etorri guztioi, bigarren kafera eta bagoaz, aurrera. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Esan bezala, Paula Olaz kompositora da gaurko gure lehen gonbidatua. Arratsaldeon, Paula. Txin, oi, nenuen espero hain azkar agurtzea, orain bai barkatu. Lehen agurra. Atxaldeon, Paula. Ui, bai barkatu. Mikrofonua. Badaki zer den. Arratsaldeon, Pablo, hain jarriko dugu mikrofonoa martxan. Jarraitu bitartean. Bueno, banik orduan izugarrizko aurkezpena ingo izut. Inigoek hemen mikrofonua txertatzen bitartean. Ez dakinarentzako, Paula Olazek zinema, telebista, antzerki eta bideojokoetarako banda sonorak egiten ditu. Berklee College of Musicen egin zituen ikasketak eta internetek dio gainera gradu ondokoan nahiko nota ona atera zuela. La Cima, Kronika de una tormenta, Handia, Armentari, Nora, Oiana eta beste hainbestetan lan egin du, kompositore moduan. Hau gutxi ez balitz, astronomia zalea eta soinu munduan ikerlari ere bada, bai, hori ere bai. 2017 urtean Londreseko Air Studio famatuan, Europako Espazio Agentziarentzat Hubble teleskopioak grabatutako benetako irudietan oinarritutako obra zuzendu eta grabatu zuen. Hortik aurrera ere data sonification ere muan aritu da, ikerketa lanetan, Europako fisiko eta astronomoekin batera, gainera irakasleare bada. Baina, gaurkoan, zinemaldiaren arira, gainera, lan berri bat aurkezten dabil, izan ere Ander Iriarteren Karpeta urdinak pelikula musikatu du, eta, ez dakiz, zer gehiago esan, behonde izula, Paula, estresatu egin naiz ni hemen zure kurrikulumari begira, baina ez bromak aparte, behonde izula, eta arratsaldeon orain bai. Eskerrik asko Gartxot, arratsaldeon guztioi. Arratsaldeon, gu zurekin zurrara egizegoteko, telefonaren bestaldean aritu ginen, urte bukaeran, maiatzek gainaren ez gogoratzen noiz, kurtso bukaeran, eta bigarren kafera, literalki gonbidatuta, hau da bigarrena ez da, ongi etorri. Ez dakit gauza asko astuko nitun, zure kurrikulum eta ibilbide luze horretan, hor aritu naiz pixkate investigatzen, baina galdetu nahi nizun nola zabiltza pixkate zinemaldiaren eta aste hontako zurrunbiloan. Zurrunbiloa izaten ari da zuretzat ere bai? Bai, nahiko, jo, oso ondo, ekarri dute orain Iruña eta Baiona artean nabil, eta orduan etorri naiz Donostira egun hauetan, eta ekarri dute lanan erekin, ordenagailua, hori, pelikulak ikustera joan, eta gero bueltan estudiora lan egitera, oso ondo, disfrutatzen, nahiko, estresa pixkate horreka bilatzen, baina ondo. Hori galdetu nahi nizun, aipatu dugu Karpeta urdinak pelikula izango da igual aste hontako puntazo handiena zuretzat, baina ikusita zure ibilbidea nolakoan, horixe galdetu nahi nizun, ez? Proiektu batetik besterako salto horietan, nola antolatzen zean, zen azkenean zerbait aurkezten zaude aste honetan, baina seguruenik jada datorren beste zerbaiti azken ukituak ematen, urrengo horri lehen ukituak ematen, eta nola da zure egunerokoa, nola antolatzen zean? Arraroa da, ze batzutan hori egiten duzu, pelikula hau egin genuen orain dela, ez dakitzen badukatu genula, eta zinemaldira gerturatu, pantaila handian ikusi, eta gainera, aukera izan dut disfrutatzeko, kanpotikan, ze batzutan zaude hain sartuta hor proiektuan, zaila egiten dela jakitea ondo induzun, ala ez, eta hola da gure bizitza, ez da egit pixkat kaotikoa, esango nuke, baino
beti hasten zara zerotik eta niri olako erronkak gustatzen zaizkit, bada, nik meditazio asko egiten dut, orduan agian hori esker nahiko lasaia naiz generalean. Orduan, saiatzen naiz proiektu batetik bestera, energia berdinarekin hastea, eta bueno. Jo, horraipatu dezuna, oso kuriosoa egiten zait, nik ez dut horrelako esperientziarik euki, baino etxean egindako zerbait hori, naiz eta zuk prozesuan pantailan ikusiko dituzun irudiak eta pasako dizkizute, baina azkeneko emaitza horrek zure lanean gu sasi musikario diskoak eta kantuak egiten ditugu, baina esan hemen irudiak eta pantaila handiak eta gainbalio moduko bat emango dio, ez? Ez dut objektiboki izan nahi, momentuan beran, disfrutatzerako orduan, ez? Bapatean horra hundian eta... Bai, oso espeziala da momentu hori. Ze batzutan usten gara, ez? Nik uste lan batean, pelikula batean lan egiterako orduan, hilabete asko dira, proposamen asko egiten dira, batzutan, zure musika onartzen dute hasieran, beste batzutan aldaketa asko egin behar dituzu. Orduan prozesu nahiko luzea da, eta sentsazioa da beti usten zarela, ez? Arima hor botatzen duzula mahai gainean, eta, gero, zinema batean, sartzen zarenean, eta hori, arraro izaten da, zeia denbora pasata dago, baino berriro sentitzen duzu esentzia hori, ez? Zergatik egin zenun hori edo nola, beste salto bat denboran bezala izango litzateke, bai. Gainera ziurrenik, aipatu ezun bezala, tarte handiak pasako dira ere, lan batean lehen nota sortu eta pantaila batean ikusteraino, ez? Hor pasatzaizu noiz baite diskokin askotan ere pasatzen da. Akaso baju hori pixkat igoko nuke, o estribilua berri zin barnun, horrelakorik sentitzen dezuzuk behin lana entregatuta? Bai, baina hori ez du esaten publikoki. Eta konzertinoa pixka desafinatuta dago, ez? Aretoan zaudela, bimen igual. Bai, normala, ez? Beti saiatzen zara oberena egiten, eta baino batzutan denbora dela eta, bukatu behar da, eta jazta. Eta hori da egin duzun guztia hor dago, eta jazta, bai. Hor galdetu nahi nizun hemen galdera sakon xamarra da, baina otu zait eta bota egingo dut. Gehien bat, ni abesti gintzan eta ibiltzen naiz, sormenaren munduan, baina oso kuriosoa irutzen zait, soinu bandak eta alako pelikulak musikatzean, guk askotan, guk diot hemen sasi musikarion kolektiboak, gaur ala izendatuko dugu gure burua, baina... Nik beti izendatzen dut horrela, lasai. Ni batzutan ez, baina gaur bai. Tira. Gu askotan uneak musikatzegoak gera, ez? Hau da, intuitiboki etortzen den zerbait, baina kasu honetan hemen iruditzen zaiz zuri beste norbaitek jada plazaratutako emozio sorta batzuk musikatzea tokatzen zaizula, hau da, emozio bati ez, beste emozio bat gehitzea hor badago, esango nuke ezberdintasun fascinante bat niretzako, eta galdetu nahi nizun hori, emozioak nola musikatzen dira, hau da, zein da modus operandia hor? Ja, ni intuiziotik asko lan egiten dut. Orduan, badaude kompositore perfil oso desberdinak, ez? Orduan, niri ez zai gustatzen bateria adibidez, beste musikak entzutean ni inspiratzeko adibidez, ez? Ez, esaten didate, sortu behar duztu, musika bat 19. mendekoa. Momentu horretan joango naizela entzutera musika nola egiten zen, baino saiatzen naiz ez musika asko entzuten. Lortzeko nire esentzia ateratzea, ez? Eta, karo, emozioetan lan egiten dugunok, ez dakizu inoiz ondo egiten ari zaren ala txarto, ez? Oso zaila da desberdintzen. Baina baduzu hor barrutikan ateratzen den energia bat esaten dizuna, azkenean botatzen duzu zerbait hor. Eta normalean afinatzen zoaz, nik uste urteak zehar, nik ikasi egin dute batzutan zuzendariak ez dira oso ondo komunikatzen, musikalki ez dituzte terminoak dominatzen, ez? Orduan emozioen munduan sartzen dira eta psikologian sartzen gara guztiok eta esaten digute hemen, nahi dute, estena, ez dakit, tentsio handiko estena bat, edo
Eta orduan zu gutxinaka esaten dituzten hitzen arabera edo komunikatzen diren eraren arabera jakin duzu pixkat ze bilatzen ari diren, naiz eta beraiek ez esan. Itzultzai ere bazeala, Hori da. zuzendarien ez dakite hizkuntzatik musikara, ez? Bai, baina nik uste, musikak badula botere ikaragarria zuk esan duzun bezala, ez? Emozioak ateratzeko edo jendeari ez dakite zergatik, baina afektatzen gaitu gainera oso zuzenean, ez? Orduan, badaude sozialki eta kolektiboki konstrukzio batzuk musikalak direnak, erritmo azkarra erabiltzen duzunean, zerbait akziora eramaten zaitu, zerbait lasai egiterako orduan ematen du momentu refleksiboagoa dela, baina hori ere kulturalki ez da berdina hemen, eta Txinan, eta baina horrelako gauzak hartzen ditugu nik uste. Aipatu duzu botere handia duela, bada esaldi bat zinean, ez da oso pelikula ona, ez dizut esango zein da, baina esaten du botere handi batek ardura handia suposatzen duela. Spidermanen esaten du. Baina, hori baliatuta... Pentsatzen honetan nula esango. Bai, oso graziosa esatea. Botere hori ez, musikaren botere hori ondo nortu behar da, ardura handia dago. Aurkezten ari zareten lanen artean karpeta urdinak aipatuko dugu, trailerra ikusi eta entzuten ari da entzulea. Oso pelikula gogorra da, edo pelikula gogorra izan daiteke, eta hor badago ardura bat, ez, musikak, zuzendariak ere badu ardura bat, gauzak nola kontatu, eta hark hartutako erabakien arabera musikariak ere zerabaki hartzen dituen emozioiekin, ez da ikuslea ze puntutaraino gidatu nahi duen, edo aski utzi nahi duen, edo erabakitzeko, ez? Bai, kasu honetan, Ander Iriarte, bera musikaria da berez, musika ikasizun, baina esan zidan, nik ez dizut ezer esango musikaren inguruan. Osea, hasiera batean emango dizut askatasuna, eta gero, itzo ingo dugu, ea gustatu zaidan, ala ez, egin duzuna. Eta, karo, zaila izan zen, dokumental batean ohituta gaude bai, musika beste plano batean entzuteko. Hau da, importantena elkarrizketak dira, esaten dutena, istorioa, kontakizuna, eta musika normalean atzean dago, erritmoa gehitzeko, kasu honetan ez da hola, ze badude estena asko, non bakarrik musika dagoen. Orduan, hori bai erresponsabilitate handia dela, ez? Eta nik uste, hor lortu genuela, musikalki, aukeratzen ze instrumentu edo soinuak erabiliko genituen. Orduan, kasu honetan, metalezko baso bat nik grabatu nune sukaldean, eta hori gero egin izkion prozesu batzuk, eta bar, pixkat, oztasun hori sentitzeko edo perkusioa badaude momentu, oso violentoa den gaia da, eta orduan, saiatu nintzen musikarekin, ez dakit, beti esentzia esaten dut, ez da erraza, baina joan saiatu nintzen egiten zerbait non musikak azaltzen ditun olako sentimenduak ere, oztasuna, bakardadea, violentzia, kolpeak, materiala oso importantea da, zerezkoak daude inak, ez, instrumentuak. Orduan, egurra, metala, utxuneak ebai, ez dakit, batzutan ez dugu hainbeste isiltasunean pentsatzen, eta musikaren parte handia da. Orduan, niretzat, klabea izan zen honetan, bukatu genuela, aukeratzen, soinu edo instrumentu aproposak film honetarako. Eta hori ezen bat ere errazaz, egin genezakeen film noir edo lako beste genero bateko musika, eta zerbait nahiko, originala uste dut egin genula. De la situación, pero sientes que estás dentro también. Es una sensación un poco rara. ¿Por qué diríamos que es un relato verídico? Si veis Karpeta urdinak filmaren trailerren zati bat ari gara entzuten, bihar izango dugu gurean, Ander Iriarte, zuzendaria, baina gaur kompositore daukagu, eta gainera, zuri entzun da, Paula, ez dakite inbidia sanua, zer da, baina benetan, pixkat ezagutzen nuen, baina ikustea benetan lehen pertsonan kontatuta zure prozesuak nolakoak dira, benetan izugarrizko mundu interesgarria iruditzen zait. Hor, kuriosidade pixkat sortzen dit, askotan aipatu egun bezala, ematen dizkizuten irudi, sentimentu, norabide guzti hoiei jarraitzeko, baliabide asko dazkazu, ibilbide handia ere bai, baina kuriosia dakat,
besteentzako eta norberetik sortzera ohituta dagoen norbaitek zer egingo lukeen, jada ez badu egin, hainbeste ez zaitut ere investigatu, zer egingo lukeen bere intimidadean, ez? Zuk badituzu inolako komila artean, hemen, ez dakit irratean ikusten dira, baina inolako gidaritzapean ez dauden sorkuntzak edo eman diozu aukera bat Paula Olaz, nola esan, ero bati, zentzu honenean. Bai, eta eskerrak. Bai, ez da? Eskerrak, zinemaren industria oso polita da, baino, bueno, nahiko estresantea eta esan duzun bezala, beti beste batentzat zaude lanean. Neri hori asko gustatzen zait, gustatzen zait lan kolektiboa, claro. eta baina, karo, batzutan gehiegizkoa izan daiteke, ez? Orduan, sortu nun lagun batekin, hau ja mugimendu bat da, en plan United Love Movement, deitzen zen. Eta hemen sortu genuen mugimendu bat, non musika erabilita, edo musikare esker mundua aldatu nahi genuen. Claro, hau ematen du, pues hori, ideia super hippie bat, edo... Bueno, ala gabiltza, ez, gure bai. Bai. Bai, eta orduan sortu genitun obra batzuk koruarentzat eta orkestrarentzat eta munduko herrialde desberdinetan obra horiek zuzenean, hau da, momentu berdinan, jotzen ziren, eta adibidez, publikoak amodiozko edo, nahi zitun mezuak bidaltzen zizkien koruari eta abeslariek zuzenean kantatzen zituzten, osea, egin genitun hola gauza raroak pixkat demostratzeko erabatean benetan musikak mundu alda dezakela. Eta niri asko gustatzen zait adibidez koruko kultura hori, ez? Koru batean kantatzea, niretzat derrigorrezkoa izan beharko litzateke txikitatik. Ze hor, eske dena ikasten duzu, osea, bestea entzutea, bestearekin zerbait batera egitea. Hori bizitzan ere nola ibiltzeko asko laguntzen du, eta ez dakit, niretzat musika ez da bakarrik, ez dakit, el fin, baizik eta el medio, pixkat. Korua aipatu dezunean gainera, etorri zait nire txikitako musika munduan ametsa ez da hemen Wembley bat bete edo mundu mailako bira bat egin. Nik beti pentsatu dut nire abesti bat, koru bat atzean daukadala kantatzen duten egunean, hor bai nik, ez dakit, Wonderwall ja betirako aztuko duten, baino bai, ados, esan duzun guztiarekin, ala ere, aipatu duzun proiektu honek ere, bazeukan horrelako mami izugarri bat nik esaten nuen, etxean gitarra hartu, o piano hartu, eta ez dakitu o azten zean oiz bai, baina seguro baiet, zen hainbeste lan balimak azu, azkenan inspirazio iturriak egunerokotasunan aurkituko dituzu. Inspirazio iturria instrumentuan bilatzen da? Edo partitura gainean dagoeneko, edo nola bilatzen dituzuzuk? Claro, eski instrumentu bakoitzak zerbait desberdinare inspiratzen dizu, ez? Eta nik inspirazioa, ez dakit, suposatzen dut nerekin doala, gutxi gora bera egunero nerekin dagoela, baino gero lana da. Osea, inspirazioa ez da kontzeptu hor super ideologiko bat, joaten zarela leku batera, eta hor inspiratzen naiz. Ofizioa da hor, bilatu inbarra. Bai, eta beti... Pazientzia ere bai batzutan, ez? Pazientzia... Eske, niretzat musika, osea, musikan ibilbide bat egitea, bizitzan ibilbide bat egitea bezalakoa da. Orduan, dependezu nola zauden, afektatuko dizu, eta musikan niretzat lenguai bat da. Orduan, saiatzen naiz, beti irekita egoten, edo, ez dakit, erne, bizitzarekin erne. Bai, o bizitzarekiko. Inspiratzaia dira. Itz hauek, inigo pixkate... Egur gehiago mamardio, gure zai, Beldurra mateia zu, Ez da hitze gertatukoan seietan. Ensaioa jungo geha. Nik kompositorei entzun izan diet gehiagotan, ez? Ofizioaren kontzeptu hori, ez? Azkenean, besteak musika egiten dugu gure modura, gure beharretan, eta beti ere ez, inspirazioa noiz agertuko, eta inspirazioa bilatu ere egin behar da, eta instrumentuarekin borrokatu, edo partiturarekin borrokatu, edo komposizio programarekin borrokatu, ez? Eta hor, nik uste, pixkat mitoak batzutan hautsi behar direla, idazleek ere esaten dute, ez? Idatzi egin behar da, eta idatzi, eta berri idatzi, eta atzera, eta aurrera, eta horrekin borrokatu, ez? Inspirazioa jetxi eta bapateko, gauza horiek batzutan igual gertatuko dira, baina beste aldetik ere badago lan bat. Nilen aipatu duzu badagoela dekalaje bat, badagoela
denbora tarte bat, eta segituan agurtuko dugu, Paula, ze alde egin behar du, azken galdera egingo diogu, komposizioaren eta estrenoaren artean, oso luzea. Askotan montadorearentzako lehenengo lan horiek entregatu, gero hori garatu. Aretoan zaudela, konektatzen zaitu zure bizitzako iraganarekin musika horrek? Bapatean bazaude 2-3 urte atzerako egoera bibentzialaiekin? Bai, horregatik esaten, non dela denboran salto bat bezala egitea. Osea, ni musika entzuten dudanean, edo pelikula hori berriro ikusten dudanean, sentitzen ditut, nik uste, momentu horretan sentitu izan ditun gauza guztiak, eta berriro ingo banu soinu banda, jakin gabe nola den, seguro berdina egingo nuela, edo ia oso berdintxoa den zerbait. Osea, notak entzun da, eta harmonia entzun da, nik hori ikusten dut tendentzia bat dagoela, eta agian ez nahi zoroitzen, baino esaten dut, hola egingo du, eta pam, entzun, eta ostras, horrela egin nuen. Horrek esan nahi du, gaur egun ere horrela egingo nuela, ez? Pues bakoitza baduka bere tendentzia, edo eta polita da hori ikustea, ze, bueno, ez dakit magikoa da, ez dakit nola esplikatu, baino denboran zehar bidaiatzea hola ainerraz, bueno, pues, bai, polita. Eman dudan guztia. 19 minutu, arratsaleko 5:00 Paula Lazagurtu egin behar dugu, alaxe ezin egin diogu, baina bigarren kafea hartu dugun honetan, 3. hori ere hartzeko aitzakiak topatuko ditugu errez, datozen hilabeteetan. Beraz, Paula, mila esker, gozatu zinemaldiari geratzen zaion hau, eta izango dugu aukera hori 3. kafea hartzeko. Oso ondo, eskerrik asko. Mila esker, aio. Jakin nahi nuke ze usain duen itxasoak barruti, ilargi guztiak agertu arte zurekin dantzan egin. Biluzik ispiluari keinu txiki batekin, zer ikusten dudan kanpotik, zer ikusten dudan barrutik. Zait nire memoria, inoiz kontatuko badizu izen eizen guztia, jakingo dut kontatzen zain den egia, jakingo dut kontatzen. Arratsaleko 4:43 minutu, naiz irratian zarete, bigarren kafea entzuten, zinemaldiaren muinean murgilduta hemen, zurrela etorbideko naiz gunean, kursalaren parean, izarrak gure paretik igarotzen diren bezalaxe, gure aiei begira geratzen gara, eta eurek guri ez pentsa. Aurrera egingo dugu euskal zinemari heldu behar diogu, euskal zinemaren historiari, eta goiuri borrokarako gogoz dator, edo ez da bai da, bixi jartzeko prest. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Amak aspaldi galdetu zidan zer nahi duzu handitan egin eta ni nola esan fokoa pianoela. 70. edizioa du aurten Donostiako zinemaldiak 1953ko irailaren 21, hau da, gaurko egunez, ospatu zuten lehenengo edizioa. Hilabete batzuk lehenago, Dionisio Berez Bilarrek zuzendutako Donostiako enpresaburu talde batek irailean zinemaldi bat antolatzeko ideia izan zuen. Hiriaren denboraldi turistikoa luzatzeko asmoz. Zure aukera, ametsak ez dira beteko orain dilo bazaude. Eman
Hasieran, ez zuten babes handirik lortu. Ez merkataritza ganberaren, Gipuzkoako Merkataritza Federazioan, ez eta udaleko kultura sailean ere. Baina etxigabe laguntza bila jarraitu zuten eta baita topatu ere. Sindikatuen ordezkaritza probintzialean lehenengo eta ikuskizunaren sindikatu nazionalean ondoren. Diru laguntzak lortu eta lanean hasi ziren. Aitak egunero jabetzen zidan zer ikasiko duzu gero egani. Victoria Eugenia Antzokia 7 egunez alokatu zuten. Halaber, bisitari guztien ostatua kontratatu zuten Maria Cristina Londres eta Continental hoteletan. Beraz, Maria Cristina hotela hasiera-hasieratik egonda zinemaldiari lotuta. Egan egin nahi baduzu, aireratu izan aske eta zaudela eman behar. Hilaren 21ean, 100 lagun bildu ziren Victoria Eugenia Antzokiko alfombra gorriaren inguruan, gonbidatuen sarrera ikusteko. Maitia abesbatzak Juan Urteaga konposatutako lehiaketaren ereserkia interpretatu zuen. Goizaldi dantza taldeak pasioat eta orezko arku bat osatu zituen ezpatekin. Eta Don Camilo proiektatu zuten. Fernandel eta Gino Chervi protagonista zituela. Ondoren, afaria eta festa. Lehen edizioaren arrakastari esker berehala lortu zuten FIAPen, hau da filme ekoizleen elkarten nazioarteko federazioak esleitzen duen B maila, hau da lehiaketarik gabeko zinemaldi bat. Horrela, ondorengo urteetan nazioarteko zinemaldi izendatu zuten. Eta 55ean lehiaketarako aproposa zela onartu zuen FIAPek eta horrela jaio zen maskorra, hori bai, garai hartan zilarrezkoa. Krisi garaia. Mila 1957an A maila eman zitzaion eta maskorra urrezko bihurtu zen. Ordutik milaka pelikula, milaka izar eta milaka burua uste. Bereziki euskararen presentziari erreparatzen badiogu. Mila 1978ko uztailaren 10ean, Nestor Basterretxeak eta Fernando Larrukertek Amalur filma Donostiako nazioarteko zinemaldiaren 15. edizioko sail ofizialean proiektatu zuten, lehiaketatik kanpo. Proiekzio hori mugarria izan zen Donostiako jaialdiaren historian. Programazioan parte hartzeko aukeratu zen lehen euskal filma izan baitzen. Amalur euskal zinemagintza modernoaren lehen hazia izan zen, eta baita Mikel Garzia Idiakez kazetariaren zeluloidezko begiradak liburuaren abiapuntua ere. Garzia Idiakez 13 zuzendarirekin elkartu zen. Bal dugu euskal zinemarik, edo zer da baina euskal zinema bezalako galderak plazaratuz. Burua uste ugari gainditu behar izan zituzten Amalur estreinatu ahal izateko. Honelaxe kontatu zion Nestor Basterretxea zuzendariak kazetariari. Zentsura, zailtasun eta oztopo guztiei aurre egin ostean, pelikula Donostiako Astoria Zinema aretoan estreinatu genuenean, eta jendearen erantzun aparteko ura ikusi nuenean, Fernando, irabazi dugu, esan nion. Bien arteko elkarlanetik sortu zen Amalur, dantza, musika, festak, geografia, politika, denetarik biltzen duen filma. Euskal gizartearen erradiografia moduko bat. Aitzindaria, mugarria, abia puntua izan zen Amalur. Bide luze bateko lehen urratsa. Bigarren urratsura ordea berandu iritsi zen. 11 urte pasa ziren zinemaldian urrengo euskal filma eskaini zuten arte. El proceso de Burgos izan zen pelikula ora, Imanol Uribe handiarena. Pasos muy serios. Pasos muy serios porque se me presenta la necesidad de armarme. Y para mí, en un comienzo, pues supone un trauma el que me haga con un arma. Con un arma dentro de toda la tradición antiviolenta de la Iglesia, por lo menos tal como la vivíamos,
supone un paso muy fuerte. Y sin embargo me decido a ello porque es la única prácticamente garantía que tenemos en contra de la policía. Sí, durante ese tiempo, en la zona donde yo empecé a actuar en ETA, Bertan, ETAk Meliton Manzanas 1978an erail ondoren abiatu zuten prozesu judiziala kontatzen du Uribek, elkarrizketa eta testigantza bitartez. Burgosko prozesuan 16 militante epaitu zituzten. Azkenean, 9 heriotza zigor ezarri zituzten, baina epaiketak oihartzun handia izan zuen, eta prozesuaren aurka sortutako mugimenduak indultua ematera behartu zuen Frankoren erregimena. Polemikoa izan zen hasieratik pelikula ora. Gaia bera polemikoa zelako noski. Eta Amalurrek bezala hainbat oztopo izan zituen bidean. Zinemaldian estreinatzea izan zen hasieratik helburua, pelikula zinematara iristeko modu bakarra zela argudiatuz. Baina etzen erresa izan. Berriro, zeluloidezko begiradak liburura joko dugu abentura ezagutzeko. 0 kopia asteazken batean bukatu zuten laborategian, eta ostiralean zen estreinatzekoa Donostian. Baina laborategiaren arduradun ziren ekoizle nafarrak desagertu egin ziren, eta pelikula laborategitik ateratzeko arazoak izan zituzten. Kasualidadea. Azkenean, kopia hartu, Donostiarantza abiatu, eta iritsi ziren. Bitartean, irratietan, ziurrenik pelikula etzela proiektatu esaten zuten kazetariek. Espainiako ABC egunkariak estreinaldiaren berri eman zuen, eta nonbait Milan de Bosch generala haserretu egin zen. Jaime Mayor Oreja, Alderdi Popularreko politikaria bidali zuten Uriberekin hitz egitera. Eta horrelako zerbait izan zen elkarrizketa. Zenbat kostako litzateke jaialditik pelikula erretiratzea? Astakeria da hori, zuzendari batek bere filma jaialdi batetik erretiratzen duen lehenengo aldi izango litzateke zinemaren historian. Baitu edo egin behar duzuen egin ezazue, baina epaimaiak hautatu du pelikula eta nik ez dut kenduko. Argitzeko iparri zarra Eta horrela, ausardia beterik estreinatza lortu zuten. Dirudienez, erratzen almazenean gordetu zuten kopia, bada ezpada ere. Baina azkenean etzen ezer gertatu eta harrera oso nahi izan zuen. Baina orduan, 80ko hamarkadan zehar, gaur egun ere erantzuteko zaila den galdera batek indarra hartu zuen. Zer da Euskal Zinema Nazionala? Existitze ote da? Zer da, Euskal Herrian grabatuta dagoena, euskaraz egindakoa, euskal gaiak jorratzen dituena, eta hala bada, zein dira gai horiek? Zinemaldia hemen egindako pelikula gehiago eskaintzen hasi zen. Ander eta Jul, 7 calles, Erreporteroak reporteros, Kalabaza tripontzia, Tasio. Azken honek ere izan zuen polemika. Montxo Armendarizen filma 1984ko Donostiako zinemaldian aurkeztu zuten. Euskal Zinema Nazionala zen, azken finean gaztelania zegoen. Elias Kerejetak, filmaren ekoizleak, esan zuen filma espainieraz filmatu zutela, Armendarizek historia kokatzen den eskualdeko hitz egiteko moduari leial izan nahi zuelako. Baina asko ez zeuden ados. Azkenean etzen dokumental etnografiko bat. Antxone Zeiza zuzendariak bere lankide eta lagunoiari aurre egin zion. Euskal Herritarren hitz egiteko modu partikularra zinema adierazpenean sartzen ezten bitartean, ez gara adierazpen horren gutxinekora iritsiko. Beste kulturzale askok ordea defendatu egin zuten filma. Lantaldea euskalduna baitzen. Gauzak horrela, 1989an eskaini zuten sail ofizialean euskarazko lehen filma. Saio hasieran aipatu dugun Ke arteko egunak, Antxon Ezeizarena. Ez dago bigarren akturik indianoen bizitzan. Aingurarik ez. Loturarik ez. Bazterrik gabeko.
Itsasora buruz. Badakit beste balioko monedak badirela. Hau da, zinemaldia 1953an sortu zen, eta 1989an eskaini zuten saio ofizial euskarazko lehen filma. Gero berriro ere asko itxaron behar izan genuen saio ofizialean euskarazko beste bat ikusteko. 2011an izan zen, bertsolari, Asier Altunarena. Hori bai, lehiaketatik kanpo. 2014an ordea, bi izan genituen. Jon Garaño eta Jose Mari Goenagaren Loreak eta Pablo Maloren Lasa eta Zabala. 2015an Amama, Asier Altunarena. Eta hortxe ditugu adibide berrienak. 2017ko Handia kasu. Eta nik ezin dugu baserri honen ardura hartu, baina negozioen ardura bai. Jose Antonio Artzabandek espektakuloak antolatzen dizkik. Eskerrak 2009 urtean Zinemira saia sortu zuten eta bertan euskararen presentzia handiago izaten den. Aurten gainera, Nest atalean lehen aldiz euskarazko bi film ikusteko aukera izan dugu. Beraz, zertxobait aldatzen ari da. Hala ere, nik ez dakit zer den euskal zinema, euskaldunon zinema, ez dakit zein diren gure gaiak, eta ez dakit zein den pelikula bat euskalduna den ala ez erabakitzeko irizpidea. Argi daukadan bakarra da, euskarak presentzia handiagoa duki beharko lukeela zinemaldien. Ez dira betiko garaionenak, azken finean gizaki hutsak gara. Barearen ostean dazore gaitza, uda berririk ez guretzat. Goi hori ez izarandiak egindako euskal zinemaren, edo euskal zinema nazionalaren, edo euskal zein den euskal zinema nazional horren ibilbidearen testigantza honen ostean. Ertzainak giroan, joango gara hartxaleko 5:00, ze oraindik ere ez dira garairik honenak hainbat kontutan eta horri helduko digu, baina segituan garai honenei heltzeko prest dauden zuzendari gazteak izango ditugu, edo gazte bat izango dugu gurekin. Esan dizuegu, erdi etxekoare badela eta dagoeneko prest dauko gurekin, Erro 2 orkesteko, Nagore Muriel geratu hor. Ohartu gabe arrunt bilakatuta, ohartu gabe heldu gara mugara. Mundua jautzi zaigu gainera, maitia lehen baino lehen aska gaitezan. Ez dakigu non dagoen oberena, bila dezagun beste lekuetan. Bai zindagizut, ez dizudala inoiz gezurrik esan eta zaude ziur, ezin izango zaitu dala zu inoiz. Aitortzen dut, izan zarela ine bizitzaren onena, baina orain maitiaren baino lehen aska gaitezan. Arratxaldeko 5:00 oraintxe bigarren kafean naiz irratian zarete eta esan da bezala guk gure
aitormenak egingo ditugu. Beste momentu batean, baina orain aitortu beharko duena gure hurrengo gonbidatua izango da. Horrik esan eta zaude ziur, ezin izango zaitu dalazu inoiz, aitortzen dut izan zarela ene bizitzaren onena, baina orain maitialen baino lehen aska gaitezan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Birikeak azken aldian ez didate errasik ematen burua, pentsakor ez dabilen gauzetako bat, egunero janzten ditudan botak, okertzen naute bidean ez deten jario. Orain arte ez da sekula euskarazko lanik izan zinemaldiko Nest sarirako hautagaien artean. Eta aurten baten faltan bi izan ditugu. Nest Donostia Zinemaldian zinema ikasleentzat egiten den film laburren nazioarteko lehiaketa da. Mundu osoko zinema eskoletako ikasleek izena ematen dute eta gutxi batzuk aukeratzen dituzte. Horietako bat izan da Nagore Muriel Letamendiaren Errobi. Talka berriak bederen berriak bederen. Nest ingelesezko hitzak kabia esan nahi du. Eta lehiaketaren izena ezin aproposagoa da Murielen film laburrari ostatu emateko. Azken finean, Ainoak, filmeko protagonistak, bere kabia, bere baserria utzi nahi du, hirira joateko. Eta horrek amarekin gatazka piztuko du. Baina gatazka horren muinean beste gauza badago, aitaren heriotza. Esateko bidea Arriak euskor dira ere aukeratzen dezun tonuaren baitan, dena ukar inguruan etorriaren minan ere maitale. Dolua bizitzeko bi modu, edo gehiago, amarena, alabarena eta ikuslarena. Etxe hontako laguna denez, minutu batzuk lapurtuko dizkiogu Nagoreri. Ongi etorri Nagore, gure baserrira. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz? Ondo. Ondo? Bai, disfrutatzen zinemaldiaz. Nei kontatu diate. Esan inigo. Ez, zinemaldian ikusi dugu azken egunetan, zinema zuzendari airearekin dagoeneko eta horrela goza daiteke zinemaldi bat. Bai, hombre. Lehenengo aldia daula zinemaldia modu honta bizitzeko, ez? Azkeneko 3 urte hauetan bai naiz zinemaldia bertatik berta bizitzen, gazterian enpaiman modu neo naizelako, baina aurten sorpresa iritsi zaiten berri bat izan da, ez? Nesaien hautatua izatea eta ezin dut pozikeago egon. Bere akreditazioa gurea baina askoz politiagoa da inigo. Bai. Bai, ikusi dut. Tira. Baina ez darama soinean, Egia da. Horrek humiltasun pixkate erakusten du. Bai? Batzutan zuzendari izan gabe ere asko daude akreditazioa ez dakit hemen kopetian jarrita dabiltzanak, Gauza bat kontatuko dizut. Atzo, Julen Goikotxea lankidearekin bokadio batzuk erostera joan ginen, eta jende asko zegoen tabernan. Eta mundu guztiak akreditazio zokan lepotik jantzita. Eta Julenek esan zidan. Guzai, itxeroten eta esan zidan. Bueno, jarri akreditazioa, seguro, azkarrago kaso egiten digutela. Eta txantxetan akreditazioa jarri, eta orduan esan zigon, bueno, ze nahi dezue? Hala? Bai, beraz, akreditazioak tabernetan balio du. Bueno, Nagorek orain badaki. Kontun hartu barko. Bai, kontun hartaz. Baina Errobiri buruz hitz egin behar dugu. Bai, nik entzun dut, esan zizutenean, Nesten egongo zela Errobi, zu herriko festetan, parrandan, zondela. Argitu gauza bat, zeren sarreran esan duzu, ez dakizula bilagonakoa den, edo adunakoa den, eta bilagonakoa da. Bai, bilagonakoa, peto-petoa. Eta bilagonako festetan izan zen hau. Bai, kontatu, nola ospatu zenuen?
Bueno, gehiegi ezin izan ospatu egia esan, ze, klaro, hasieran esan zigutenen sekretun gorde behar nun gauza bat zan, behaiekin behar dutelako komunikatu ofiziala, orduan, ospatu nun, baino bakarrik, isilpen. Lagunek esate duten aizun, nagore gaur ze martxan di joan, ez da? Zango zuten, zoze izango, baino, eskauze pozidaon. Ez, onden gaina kuadrilla eguna zan, ez, azkeneko 2 urteotan ezin izan diteu festak ospatu, lehenengo aldia zan, ja, ganoraz ospatzeko aukera genekana, eta korreo bat iritsi zitzaiten, eta 5.000 bider irakurri nun, hautatua seguru bai, ez? Osea, ezin nula sinistu, eta bueno, festak zian, festak ospatzeko dia, baina nik beste motiboa gehiago neukan, ez? Bueno, normala da, ze 350 film aurkeztu dira urten, eta horietatik 13 aukeratu dituzte, hori eunekotan inogo kalkulatzen ditu beti gauza. 350-etik 13? Bai. 42, euneko 42. Bai. Ez, euneko 4,2. Zero bat egin ditantza hor. Noski. Edo 0,42, orain txeia da. Bueno, hoi, 350-etik 13 oso gutxi direla, eta kriston orea dela. Bai, kristona osa hoi. Gaina, esan diatenez ez, EH baita beste urtetan aurkeztu izan dituzte film laburrak, eta lehenengo aldia da EH-butikan lan bat hautatze dutena, eta bueno, esan dezaket oso pozik nagola, ore badala, ez, azkenen zinemaldiak baita, etxeko jaialdi bat bezala sentitze dugu, baina berez nazioarteko izen handi badauka, eta hori baita kontun hartzeko gauza bada. Errobi fikzioa da, ze aurten hautatutako 2 pelikulen artean, horixe da kuriosoa ez, bat fikzioa da, eta bestea dokumentala, zurea fikzioa da, eta heriotzaren gaia landu duzu. Hoi da. Helburua hasieratik bazanekien, film laburra egin bertzen nuenean gai hau landu nahi zenuela? Bai, aspalditik burunekan gai bat zanez, eriotza eta bakoitzak eriotza inola iteioun aurre ez. Egia da igual, hasieran beste ideia banekala, eta gero gidoia idazketa prozesun aldatuz juntzala, gidoian prozesua nahiko gogorra izatea ez, idatzi, berri idatzi, luza izatea daka, eta momentu bat iritsi behar da esateko onarte, honekin aurrea, baina bai, gaia nahiko arginekan zeintzan, ez oso ondo nola, eta ze ikuspuntutatik kontatu nahi nun, baina, prozesu horretan zehar juna ez pixkatez, bide bat markatuz eta nire bideoi aurkitzen. Elorrioko Belaze Zaporeak baserrian grabatu zenuten, eta filmeko protagonistak 2 dira, ez? 2 aktore daude, ama eta alaba, baina baserria ere bada nolabait pertsonai bat. Bai, baserriak baita presentzia handia daka, ez? Azkenen, alabak baserritik irira jo nahi du, baina iria adibidez ez da erakusten film laburran zehar, ez? Baserria da hor pixkat gakoa, bertan bizitzeak suposatzen diona gure protagonistai ez, dainoa kasu honetan, eta pixkat, bai, esan dezakeu berez bidiala protagonista, baina baserriak baita indarra handia dakala. Eta nola lortu zenuten baserri hori, edo nola izan da lokalizazioen prozesu hau? Bai, pixka kuriosoa da. Ze, nik berez, baserri baten grabatuet film labur guztia, baina nik ez da katarriman zuzenik landa munduakin, ez? Eta, bilaketa prozesua lagunakin behin, guazen bilatzea baserrik, kotxe hartu genuen, junginan zizurkiletik gora, abertze baserri gustatzen zitzagun, baina, gero, asegina pixkat internetetik bilatuz ez, esan genuen, igual ez da oso biablea, atea jota, esatea kaixo, korte bat grabatu nahi eta hemen. Orduan, beste aukera bat izan zen, behiratzeaz enpresa bizidian gaur egun hortaz, eta, idatze genuen korreo bat, dosierra bidali genien, pixka komentatu genien zeintzan gure helburua, zati nahi genuen grabatu, zati izan garrantzitsua, eta gure sorpresa, baiezko mantzeguten, eta bertan grabatu genuen. Santagedan jutea, ez? Atezate, kantatzea gatoz, zukin dezakezu, grabatzea gatoz. Egingo zuten inoiz. Esango nuke ze barkatu bat. Ez, esku altxatzen egin zan, ohituta, baina hola, turno eskatzen. Sartu hemen. Esan behar nun gainera, oain jaso dune rekonozimendu eta gero urrengo proiektako ate joka jutia ez dela problema. Hemendik aurrea ja, ate guzti jotzen. Baina etzan lehenengo aldi izango, ate bat jotzen zenutela zerbait grabatzeko. Egongo ziran horrelakoak azkenek urtetan, ez? Bueno, zain beste, ateko joka ez. Gehienetan tiratzezu, lagunetatikan eta ezagunetatikan. Protagonistak Ajuria Fondano eta Sonia Villamaior aktoreak dira. Ibone Ajuria eta Sonia Villamor, bai.
Ui, barkatu. Lasai. Izenekin. Asmatu dituzu pixka. Izenak asmatu egin ditu. Ez zait bat ere gustatzen hori gertatzen denean, zen ere izenarekin... Zure izena beti asmatu dute bizitza. Beti asmatu dute, barkatu. Errepikatu mesedez. Bai, Ibone Ajuria eta Sonia Biamor. Behaiek dira protagonistak, nola jarri zinen harremanetan beraiekin? Bai, Ibone lehenagotikan ezagutu, nekan pixka fitxatuta, ez, begi hau eta duela urte batzuk ikusi nulako beste film labur baten, eta bastante gustatu zitzaiten, pantalla horrendakan indarra, ez, bakarrikan bere presentziakin ja nahikoa esatula iruditzen zait, espresibidadea handia dakala, eta nahiko argi nekan noizbait bizitzan zehar proiektu batukiko banu, behakin gustatuko zitzaitela kontaktatzea ez, pixkat ikusteko, justo eskuartean nekan proiektun, ondo etortze zitzaiten edo ez. Eta behakin harremanetan jarri nintzen lagun batzun bitartez, komentatu nion, eta, interesatzen zeola proiektua, eta alare online casting batuki genuen, baina azkenen, nahiko, ez, nekan lehenagotikan fitxatuta orduan, bazun lehenagotikan ja pixkat berakiko zea bat. Eta, gero Sonia Ibone Ajurian bitartez kontaktatu genuen, beha izan zalako bere antzerkiko irakaslea. Eta gaurko izan da, lehenengo aldiz, pantaila handi batean ikusi duzuna, ez da? Atzogo izen, bai. Atzogo izen. Zer da horra, ez da azkena? Bai, atzogo izen, bai. Eta zemuz? Nahiko proiektzio berezia izan zen, ez? Azkenen, askotan ikusiendik film laburra, ni izan naizelako muntaian arduraduna, baina bai izan da, lehenengo aldia pantaila baten aurren haundin ikusteko aukera izan detena, urduri neon, beldurrakine bai, zemuz ikusiko zen, jendean iritzia ez, azkenen familikok eta lagunak gerturatu zian, baina, proiektzioa, pozik atera nintzen, eta oroitzapen kutxun bezala jasokot. Eta ez esan dute, lagun eta familiko? Lagun eta familia dia, ez esan dute. Horrek ez du balio, normalia. Egia da, arrazoi duzu. Atzo baina esan genuen, Joseba Usabiagarekin estrenuan kritika etxarrak ezin direla egin. Gerora utzi estrenuaren egunean, bai. Utzi bar dela, pixkat gozatzen, hori da, ospatzeko eguna dela. Eta izo, familia gontzen, baina proiektuaren nahiko giro familiarren gauzatu duzue, behintzat hori ikusten ditugu, ez kredituetan egin bat izen, nun azken urteetan elkarrekin lan egin duzuen. Askotan aipatu gu Imanol González Gurrutxaga etxe honetan, askotan egon zara zuzenari laguntzaile lanetan, proiektu honetan alderantziz izan da, Adri Nogales ere hor dago, eta haze argazki zuzendaritza, eta haze zuzendaritza lana, oso ederra, baina ikusi dut hor, Anel Izarralde makillajen adibidez, hori ere beste proiektu batzuetan ere izan duzue. Badago ez, hor lantaldean dagoeneko elkar ezagutu eta beste batzuk izango dira nik oraintxe kokatzen ez ditudanak nagore, urtetako harremaneti datozenak ez? Bai, lantalde neonga pixka denetarik ez, ondia asko nire klasekidek, azkenen behaiekin baita noizbait proiektu txikikin izan doitutelako, eta gero, Imanol esan dezun bezala askotan indegu elkarrikin lan, ondo konpontzega eta orduan banekin, bere laguntza beharrezkoa nekala hontan, pixkat, neko zorrotza da, orduan eta puntunera ematen. Eta bai, gero han ere baita komentatu dezun bezala, beste proiektu baten kointziditu genuen, argazki zuzendaria adibidez, behakin jarri nintzen harremanetan, enekan harremanik behakin, baina, bere lan asko gustatzen zait, eta, esan nun, abentura berri bat, guazen, hemen pixkat aurpegi hauetatzea, aurkeztu nion proiektua eta bai ezko mantziten. Eta bai, lantalden ikustet giro ona sortu deula ez, lehenagotikan batzuk jarremana genekalako eta horreke baita giro hortan laguntzeulako, eta beste batzuk berrik izan dira, baina seguru beste proiektu asko atako jala elkarrekin. Guk ikusi dugu film laburra, eta konturatu gara hor bazegoela metafora moduko bat, baina ez dakigu egia denala ez, edo gure paranoia denala ez, baina pelikulako protagonistak ama alaba dira, eta gero hor badago trama bat behia eta txalaren artekoa. Bai, ondo zabiltzate. Txainego juri barkatu, Turi. Hau da, sarraskian bezala. Sarraskian asmatzen dugunen. Gustora geratzen zara. Bai, sentsazio berdina da. Bai, gustatzen zait. Muntailanetara iritsi zinen, rodaje guztia egin eta gero. Eta hori izaten da ez, bi aukera egoten dira. Zuzendariak nahiago izaten du berak montatu, edo zuzendariak nahiago izaten du montaje gainetik endu eta beste norbaiten eskutan utzi. Saterako, aste honetan izan dugu hemen, gelditasuna ekaitzean
filmaren zuzendaria, Alberto Gastesi, eta berak zezun, norberak montatu zuela, garbi zeukela. Beste kasu batzutan, ez dakit aurten izan ditugunetatik, baina muntatzaile badago kanpoan, eta zu garbi zenuen hasieratik zerorrek montatu nahi zenuela, historia buruan oso garbi zenukan. Bai, egia da askotan esateutela ez, hobe izateala, errodajean ezan pertsona batek muntatzea ez, azkenen, errodajea bizi izan malin bazu bertan egon gora berak eragina izateutelako gero muntaian bakizulako igual, ez dakit, plano bat grabatzen bota balen baiteu, ez dakitzen bat denbora, etzalako ateatzen, kostatzen, toma pila bat, gero igual min gehiago matizu ikentzea eta etzea gai plano horiek sakrifikatzeko edo sekuentzia horiek ez, baina, nik hasieratik argi genekan, nire gora berakine bai ez, baina historia nundik noa jutea nahi nun, orduan muntaketa nik nire kargo hartu nahi nun, baina, egia esan nik ere gauza asko kanpon utzi beharra izan ditut, eta nire proiektu hau gradu amaierako lana izan danez tutore bat eukiet, eta azkenen nik modu bat eukiet ez, kanpo begira da oiztekan beste pertsona bat, eta esan barregakat, beak esan zitela, honek funtzionatzeu honek ez, hasieran barne gatazka aukinun hau ateratzea nahi dut, baina batzutan entzun behar da ez, beste pertsona horrek ze esatizun azkenen zu hain sartuta zaudenen ez dezu garbitasunez ikusten benetan zehaiztean egiten, eta mingarria izan da gauza batzuk kentzea, baina nik usteet filman hobe beharrez izan dela. Eta orain filma ikusten duzunean? Nik usteet hobe gatu dela, Gaina hoi, atzo aspaldi enekala ikusita, eta nik usteet azkenen pozik gatu nahi zela. Gaztea zara. Sartu ez dituzun gauza asko, agian urrengo pelikuletan sartu ditzekezu. Bai. Bizitzen arteko gardenari saiatzearen pipermin deituko naute errobi utxikusteko bakarrik altonduko det iobi. Raitxik egin du kantu hau, Raquel Arenazak, Aitor Edersonen laguntzarekin, eta hor beste imat jenderekin. Hau ere autua da, ez dakit nolako izan zen harreman hori, ze puntutaraino kantuaren mezu hori transmititu zenion, film laburraren aurren montai bat ikusita edo berak sortu zuen, edo nolako izan zen, ze egia da kantuak oso ondo izten duela filma ez? Bai, egia zen dena, ia dena bere esku utzi nun, ez? Argi nekan baita raitz izatea nahi nula, ez? Abestia sortzea nahi nula, idazketa prozesun bere diska oso presente ukinulako, ez? Bere kantuk asko entzun nitun, eta balio izan zidaten inspirazio iturri gisa, eta nahi nun bere zerbait euki film laburren, orduan, behakin jarri nintzen harremanetan, eta hortik aurrea bialin izkion hainbat abesti, pixkat estiloa eta markatuz, ez? Nundik noa nahi nun jutea, baina esan nion, askatasun osoa zekala, behai film laburra transmititzen zionan arabera egiteko, orduan, inun muntaketan bertsio bat, filmak grabatuta hortik oso gutxia, bialenion, eta gero behakin junitzen ez, izketan zerbait zerrez, bializiten basea, eta horren gaino junian ere ikitzen, baina egia zen bere esku onda dena. Aizu, film laburroan inguruan askoz gehiago ez dizugu galdetuko, ze jendeak ere ikusi egin beharko du, eta nahiko trebeak gara spoilerrak egiten hemen. Baina ez du egin. Baina egia da film labur baten inguruan, badirela galderatzuk gorde egin behar direnak. Nahiko zertzela da eman ditugu. Eske atzo ez dakizu, Atzo ni pasen nintzen. Atzo spoilerrekin, gehiagi. Pelikularen aktorea mentzegon eta bion artean. Telmo Irureta eta biok la consagración destripatu ginen. Baina goiti bera. Baina penagarri, Bai, ez dakit nola ez diaten kazetari karneta dagoeneko kendua akreditazioa retiratu eta guzti. Baina, horrela izan da. Barkadizatela entzulek, Nagore Muriel eta Mendia, mila esker gurera hurbiltzeagatik, zorionak egindako lan honengatik, etorreko dira gehiago, eta horrek ere itzaki gehiago emango dizkigu, kafe gehiago hartzeko, bigarren kafe honetan. Eskerrik asko zuei. Izan ondo, aio. Agur.
emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Bilintz, zineaz jakinai ez duzun guzia. Gaur, Bilintzen Little Miss Sunshine. Bueno, Little Miss Sunshine, aukeratu dugun pelikulan ikustu dut gure entzuleek seguro behin baino gehiotan ikusi dutela. Edertasun lehiaketa batean parte hartu nahi duen neska baten eta bere familiaren road movie bat. Oso ondo. Sí, nauzia! Ondo. She says that I'm her all-time favorite. When I make my move to her room, it's the right time. She's never had Entzun Naiz Irratiko webgunean edo podcast plataformetan. Naiz Irratia. Keep calm and bigarren kafea. Hi, I love the way that I feel when you put your arms over me. Oh hi, I love the way that you get in the groove when you walk with me. Maite. Maite ditut banik mila saltxatan ibiltzen diren horiek, han eta hemen. Beraien sormena txoko ezberdinetan barraiatzen duten horiek, eta gure gaurko gonbidatua halakoxea da. Maite Arroita Jauregi Eibartarra dugu gaurkoan, bigarren kafean. Askok nik barne Mursego proiektuaren bitartez ezagutu genuen sortzailea, eta askotan estenatokietan trastez inguratuta ikusi duguna, baina Maite bere proiektu pertsonaletik haratago konposizio lanetan aritzen da eta zinema munduan azken urteotan lan asko egindakoa da. Invisible, Emak Bakia, Amama Abitar edota 2008an jatorrizko musika honenaren saria jaso zuen Akelarre pelikulan. Gaurkoan, zinemaldiaren bueltan gurera ekarri nahi izan dugu, izan ere aurtengo edizioan aurkeztuko diren 2 pelikuletan parte hartu baitu Maitek. Sail ofizialean estrenatzen den La Consagración de la Primaveran, eta ostiralean ikusi ahal izango dugun Black is Beltzainoa Fermin Muguruzaren bigarren zati horretan. Ongi etorri Maite, arratsaldeon eta lehenik eta behin eskerrik asko gure gonbita jasotzagatik. Zer moduz zaude? Ondo, ederto. Zain, gaur pizkatolan berezi, gaur La Consagración, eta bueno, hori pentsatzen pizkate klasea bukatu eta korriketan Donostirun, bai. Bai, hori galdetu behar nizun, ez? Nola daramazun aste hau azkenean bada urduritasun puntu bat edo behin lana egin duenaren lasaitasun horrekin heldu diozu egun hauei edo egongo da, ez? Urduritasun pixka bat. Izan da azte bastante, pues hori, gatoz kurtxo astetik, gero atzo egon nintzen beste pelikulatxo bateri azkenengo ikutuak ematen, grabatzen, da. Landalan, udaro haintxe bukatua, baina ja oporran beharretan igual, ez da? Eta gero urduri, bai, ja landalan. Urduri gehiago da ilusioa, ez? Azkenean niri gertatzen zait, adibidez Fernando Franco La Consagracioneko hori zuzendaria laguna da, eta ezin izan naiz egon berakin, egon nintzen, horrela 5 minutu, 10 minutuko zita bat eukinean oindala jundan urtean Madriden, baina pandemia horretik ez naiz egon berakin, orduan etako da, gehiago da hori, batez ere Fernandokin eta bere bikotearekin izan dela giroia egin duena, bego arostegi, beraiekin egoteko gogoa handia duk. Bai, eta gero beste horri inguruan bilduko garen beste lagun batzu, bai. Hori da, ilusio gehien hori. Segia da, gaur goizetik arena izela jasotzen, bai, lagunak, nik Twitterrak eta horrek ez ditut erabiltzen, ari dira lagunak eta bidaltzen, hori ez, oso harrera hona izan da dela. Ez que oso, nik ez
baina oso pelikula oso ederra da niretako oso Guk ikusi dugu. Guk ikusi dugu jada. Atzo Telmo Irureta izan genuen hemen, Maite, eta arekin... dira. Bai, eta arekin aritu ginen, Dira. pelikula, bueno, batetik politiko eta polemikoa izan daitekela, bestetik bakardadeen inguruko, bi bakardadeen inguruko pelikulare bazela, eta horti dator pixkat galdera. Bakardadeak oso protagonista, edo bakardadeak oso garrantzitsu esango nuke, la consagrazionen, ez dakit sortzaile bezala horrelako pelikula batek ere ematen ditu, ez? Halako espazio asko, leku asko, eta komposizio aldetik planteatzerakoan ere, noski gidoiak ematen dizkizu dagoeneko pentagraman halako baldintza batzuk, ez? Bueno, akaso horretan, bota ditu galdera guztia holan balkoitik. Ez dago musikarik pelikulan enten apenas. Ez dago musikarik, bueno, Fernando Francoren lan ez dago musika estrategetikorik. Dago azten da trap kantu batekin, baina bueno, dira dana, kantu originalak. Gero jakin badakit entzungo dela, eskatu ziatelako lan, oso fonduan entzungo da mursego bai, baina, indako kantuak. Gero bai, Beatrizek sortu duela kantu bat diskoteka estenarako, baina bai da hori, musika diegetikoa. Eta gero ja gu bai bukaeran, nik bai bukaeran indudala kantu bat. Baina ez dago musika diegetikoa, beste pelikula, oiko den musika soinu banda hori. Ez dago, orduan kasu honetan galderak ez daka, zentzu askorik, baina nahi baduzu hitz egin dezako, erantzun aldot beste alde bat, beste pelikula bat egaitik. Egia da, pelikula ikusita... Kontau pizkat esperientzia. Bai, ez pelikula ikusita, eta oraintxe zure erantzuna entzun da, bai. Egin dudan kantu hori, bai, zergatik kantu hori, ez? Bai, egon naizela, bai, kontabaldetzuet hori, oso gertutik bizi izan dutela, porque hori Fernando Laguna da, eta bai egon naizela, gidoiak, ez dutela partu arte, baina parte hartu, baina asko galdetzen zidan Fernandok musikari buruz, ez? Nahi dut pizkat reflejau gazteek entzuten duten musika hori, Maite zeritzi dakasuzuke trapari buruz, ze kantu, ze trap mota jarri aldogu hemen, zer ez daki zer, nik egon izan pentsatzen, nik hitz egin aldot, eta momentu baten ere hitz egin Chill Mafiakin, kontatu nire, lagun batekin bardu hau, egin dezakegu zerbait, ez daki zer esaten zidan, posible litzateke nahaztu Stravinsky traparekin, egitea alako base trap, eman dizkiogu buelta asko, ez? Azkenean ez dela bakarrika, ze musika komposatu duzu, ez? Azkenean beste lanketa bat begonda, ez? Egon pizkat, nire esaten nion, nire uste apalean, gertatzen da, kasu honetan Fernando Franco oso melomanua da, musika salia da, eta asko kontrolatzen da musikari buruz, hau da, gu askotan bialtzen gara, nago entzuten hau. Maire, ¿qué andas escuchando últimamente? Inosketan bialtzen diot, orduan, daukago harreman bat oso musikala, liatzen naiz la manta. Orduan, voltatzen naiz consagración de la primavera. Orduan, asko hitz egin dugu musikari buruz, gero bai hori diskotekako estenan, zein ideitu ez, eronork egin lezaken, eta justo Beatriz bebai narkoleptika nik ere ezagutzen dut, eta orduan ze ondo Beatriz egin lezakela, eta azkenean hori, gauza bukatu da, azkenengo kantu horrekin, ez? Entzuten da, orduan, originala ez den bakarra, bai dela originala, baina ez dela, ez dakin nola esan. Da la consagración de la primavera Stravinskyrena. Nago liatzen beti, ez? Baina orduan, entzulak argi eukiteko. Fernandon pelizan, dana da diegetiko, hau da, musika entzuten den foko hori edo, pelikularen barne dago, diskotekan, diskotekako musika. Etxean daudenean, musikak sonatzen dau, irratitik, ero ekipo, irratitik oinez, ordenagailu batetik, eta telefono batetik, eta telefonuan zelan jartzen dauen gaztioko lan altagoztxo bat, eta hortik orduan. Bukaeran bai sonatzen dau, consagración de la primavera, eta hor ja ez dago fokorik, ez dago orkesta bajotzen, entzuten da la consagración de la primavera. Eta orduan, niri eskatu zidana izan zen, egitea zerbait, lotuta ez,
esaten dut, solapatzeko horrekin, orduan, kondizioa zan entzun bazara la consagración de la primavera eta nire kantua batera momentu baten, ez? Dago olako solape bat. Eta hori da pizkatxo bat izan dana erronka, ez? Kantua egiteko momentuan. Osea, nola solapatu nahi zuen zerbait elektronikoa, zerbait trapera gerturatu alzen zerbait, azkenean ez dela trap, bat, ja, ez dakit nola zuek entzun dozuen, nola definituko zenukete kantu hori, baina azkenean erronka osegoen, ez? Venga, gelditzen da la consagración de la primavera, eta gero horri lotu diot nik kantua, sortu dudan hori. Ze txapa, ezakite ondo azaldu nahi. Nahiko ondo, bai. Jartzen dizute, venga, daukazu, la consagración de la primavera, eta orain, egin kantu bat, eta lotu horri, eta izan behar da, zerbait tipo trap, eta ezakit, eta akorda honitzen, ezagutzen dut, orain ezagutu dut, lan honen ostia, baina Ander Korpuskin zen itzen zebanak baziak, badakizu ondarribiko trap talde... Bai, Korpuskin. Ganberrua, eta... baina nibanek izan Anderrek pintzatzen zebala, eta Anderrek hor basekala oso bat, ez? Ezakit, berak itzen ditu betik Gorpuzkin zen baziak eta holan, eta komentatu nion, eta berak, kasunetan berak sartu ditu base erritmikoak, eta gero nazten, Carlos Osinaga. Niretako bai izan da erronka, zen nik ez dut egin, ez dut egin inoiz alako, zeo zer, ez? Erabili ditute... Zintiak eta holan, gero Anderren baziak, eta, ezakit, niretako barrizak. Eta erabili barrizan nituen instrumento berria, virtuala baina berriak, ezakit, bai, izan da, ezakit, erronka bat niretako, bai. Jo, Maite, hemen prestatutan ezkan, amasi galdera hola entzun dituzu. Esan. Ba, igual, ezakit, bai. Eta gero niri gertatzen zait nire, pelikula ona bada, azkenean ez du behar musikarik. Ni eritzi horretakoan ez. Pelikula... Neri... Ez da bikasolea, baina gehien guztot jatozen pelikulak ez dake holan musika... Gehiagizko musikarik, ero batzutan musika gabe... Pelikula oso nian batzutan ez da behar musikarik. Musika da pegote bat. Ja, neri kuriosia sortu dit, hemen pentsatzen ari nintzen, galderak prestatzen ditu mitarta Maite, baina orain zure esplikazioari entzun da, beti pentsatzen dut, igual inolako mugari gabe estenatoki gainean ibiltzen den sortzaile bat versus lan bat iritsi edo zerbait musikatzeko ardura iristen zaion musikari horren artean, ze ezberdintasun zeuden, ez? Maite, musego Maite, baina, esplikatu dezunaren arira, erronka berri honetan ere nahiko ez guztiz zu izateko aukera eman dizute, ez? Aipatu dezun abestien aukeraketa, soinu eta inguruko lagunekin edo artistekin lan egite hori, hau da, erronka bat izan da, baina oso entzundetenatik eta kontatu diguzunatik oso maite, ez? Izan da prozesu hau ere bai. Ez dakit, neukan igual nik impresio bat, kanpotik komila artean zetozen lan hoietan, ze puntutaraino normalean inolako mugari gabe ibiltzera ohituta dagoen bat, nola sentitzenen, baino ederki ibilizea, ez da? Bakizu, bai, ze gertatzen da, azkenean, Fernando Laguna, orduan, badakagu alako gusto antzeko bat, osea, beti, berak, ez dakit nola esan, baina, berak esaten ez dute komplejo barik esangot, berak esaten musegon fansa dala, orduan, osea, ez dakit, berari gustatzen jako nik itzen dutena, orduan, hor dago konfidantza, ez? Ez dakit. Eta egia da, izan onzala, aurkeztu aldetatela zeo zer, eta esatea, ez, baina ez, ja bage bizen bisok eta Anderrekin hasi ginen ja referentzia bidaltzen, eta hau, eta ja, osea, ja gekaun lan bide bat inda ja bagekagun. Bai. Gero adibidez orain kontrakoa iratikin, ez? Kontrakoa edo, kontrakoa da, osea, irati da peli bat generoskua, orduan musika pizkatxo bat moldatu behar da generoari, musika asko da iratik, esan ningun, porque moduro ematen desago hau txenez, 54 bloke da aziratik, ez? Osea, 54 musika bloke, ez? Osea, ez da konsagrazion egin dudalak.
kantu bat. Dira 54 bloke, da musika epikoa, momentu askotan epika eskatzen duelako pelikulak, nik ulertzen dut. Ez da nere gustoko, nik mursegorako inoiz ez nuke egingo iratin komposatu ditugun kantuen antzeko zehozer. Bueno, zehozo desberdina, ezke hau esatea txorra da, baina ulertu ez da zehozea. Gehiago izan da enkarguzkoa. Egon dira gauza batzuk, bai, ni sentitzen naizela moduren baten, bai naizela ni, berdin arantzazuri, hau itzein du, baina beste gauza batzutan izan da, Paulek eskatzen du hau, eta ez da Paulek, zenik oso ondo ulertzen dut, azkenean zuzendaria da, baina denokari gera pelikularen onerako lanean. Pelikulak eskatzen du hau, eskatzen du epika, eskatzen du metala, eskatzen du koro bat, eskatzen du haunditasuna, eskatzen du ez dakizen bat instrumento, posei. Baina egia da, hori ez dela nire eguneroko bizitzan. Baina, eta hor gertatzen da bai, gauza bat oso positiboa asko ikasten dela, ez? Osea, de repente, ateratzen zara zure kako txartian, konfort egoeratik, eta de repente zapatilla. Venga, tauna. Eta, karo, eramaten duzune irakaspena da, infinitua. Ordainezina, esango dut, pizkat hortera da, baina infinitua eta ordainezina. Eramaten duzun irakaspena. Bai. Jo, pixkate... Irati hori, datorren, badakizu esitxesen amauztugun barro estrenauko da, eta horre, haundia, bai, musika, eski, nik ezotin inoen, alako zehozer, niretako da, como exotikoa, de repente alako, ez? Hain desberdina, baina... Hori ezin izan dugu ikusi oraindik, noski, baina... azkenean industria teknikoan ere deno azko gomen lagunak eta deno kontatzen dute esparro guztietan oso handia dela. Epika... Bai, Maite? Bai, moztu itxen da, tartean. Bai, esaten izun, ez da egite, hor parte hartu duzuen hainbat pertsonek azpimarratzen duzuela epika hori, handitasun hori, irati oso handia datorrela. Piskat, beldurra eta guzti ematen du. Bueno, ez dakit. Bagara, fiskatepikoak euskalduna bai, ez? Azkenan gure historia kontatzen da, Horreagako bataia, eta euskal mitologiaren gora berakoa kontatzen dira. Handia da, netako da esperientzia oso potentea, bizi izan duguna iratikin, oso handia. Bai. Jo, ni pixkat Maite... Zentu guztietan, orduan, Ja, ni pixka Maite, friki jarrita aritzen aizelako ni ere grabaketetan, eta horrela galdera pixkate egoista bat. Jakinaiko nuke labur, hitz pomposorik eta gabe jende eta entzuleak ulertu dezaten bai, baina grabatzeko prozesua enkargua jasotzen dezunetik, ez dakit azkeneko maitzara arte, jakinaiko nuke pixkat zeintzu diren pauso nagusiak, hau da, etxean zirriborronen bat, edo maketa bat egiten dezun, dana ordenagailuz burutu dezun, leheno aipatu dezu sintetizadore berriak, eta beti ematen diezula espazioa aldagai berrieri, gero ez dakit estudiora joaten zean, edo pixkat horrela labur nola da enkargu baten horri zuri hori, ez? Nola garatzen da? Igual iratikin hobetu ulertzen da, ero blakiz beltzakin. Ordua, normalean, nik uste iratikin izan zala, hitz egiten, bilerak, ideiak partekatu, honi buruz izango da, hau nahi dut, bi mundua iratin, spoilera inbarik, baina bi mundua saldu nahi ditut, alde batetik mundu paganoa, bestaldetik mundu religiosoa, mundu modernoa, mundu zarra, jasoiaz, zure buruan izkat kontzeptu batzu, ez? Edo musikalki kontzeptu horrek nola azalduko zenit, bakoitza doia nire buruan egiten nire eskema, nire ideiak apuntatzen noia, egiten dutzelako papela handi batzuk eta noia, berbak apuntatzen eta gero pegatzen dut paretan. Rollo, telesaietan bezala, detektibeak orkitzeko hilzaia jartzen dutela postitarte eta horrelako, egiten dut horrelako mapa bat. Gero, nik uste dut, horren ostean izaten da pelia ikusi, nahiz eta edo hasi ikusten, nahiz eta beti ikusten dozu ze bukatu bariko montajiak, ez? Zuiaz montajiak ikusten, ze gero lehenko montajetik bukara da, enbesta aldatzen da, kasu horretan, ikusi pelia oraindik efektu espezial barik, eta hasi probatzen, gero, satitu,
osea, zatitu, pentsau, eske, iraten 54 zati dauz, ba, hasi zatitzen. Osea, hasi, ulertzetazu, hasi hartu filma, eta hasi zatitzen, kalkulatzeko zenba bloke musikal nahi ditugun, ez? Horia Paulekin batera. Eta kasu honetan, bebai askotan egiten, gertatu izan zain dira justu, eta maman eta holan, montadorek, bueno, zuek ere ezagutuko zuen, ni ez nahiz oso zakitu honetan, baina, karo, nire esperientzia da, montadoreak askotan behar izaten dutela, ero musikak asko laguntzen die montatzeko orduan, ez? Pues ritmoa bilatzen, montajean eta orduan, bai egon ziren referentziak. Osea, beste pelikuletako edo beste soinu banda, edo bestela, nahiz eta soinu bandako ez izan musika, ez den musika hartu eta jarri pelikulan. Montajea egiteko, eta guere ikusteko, ze sentsazio nahi duen Paulek, kasu honetan, estena bakoitzan. Iratin referentziek asko lagundu ziguten. Nahiz eta, karo, referentzia batzuk izan oso mainstream, guretako, baina, bueno, bai, gutxienez, adibidez, hartzen genuen referentzia bat, oso mainstream, oso Netflix, esaten dugu, eta, bueno, vale, referentzia ulertzen, ez? Beste musika bat begau. Orduan, referentzia honek gutxi gora bera, pentsatzen dugu nahi duela sentsazio hau lortu edo, eta gu saiatzen gara gure modura sentsazio hori lortzen. Gero, vale, estenaka, zatika, orduan, jartzen dut, soiaz komposatzen, jartzen dut zure komposizio zati horri, osea, klip horri, edo klipo estena horri, eta ja, soaz bidaltzen bideoa musikalekin. Eta ja, azten da feedbacka, eta azten da txokolate guztia. Ba, hemen nigo gehiago, pues hemen nahi dut ezakizer. Eta horrela, ba, nik esaten nion aurrekoan Pauli, tio. Osea, lehenengo estena 16 bertsio ditugu. Ze oraindik dudak zeuzkan, ez? Normala den bezala daña. Pues hori, 16 bertsio, lehenengo estena. Horrela, landa. Justo baite, hori galdetu nahi nizun, norberak bere intimidadean edo bere proiektu personalean kantuak edo sorkuntzak egiten ditunean, nahiko epaile gogorra izaten da norbera bakarrik bere gelan, ez? Gauzak sortzerako orduan, galdetu nahi nizun horrelako taldelan batean, ointxe esan dezu, baino ze puntutaraino lan kolaboratibo bat izateaz, gauza askotan, gainbalio baden, edo askotan ere, lehen estena horretan 16 saiakera egiterainoko, ez dakite, beste funtzionatzeko modu bat, zentzu honean diote, epailea, bakizu zesan nahi deten, ez? Ostra, hau hobetu dezaket, hau ez dakit. Pelikula, ja, ez baina, ez que pelikula zuzendaria dena, orban zuzendariak agintzen du, horrela da. Osa, ni momentu baten zan, Paul, pues hau gai, eskibea, ez Paul, hemen igual hau, baina eskibea erdut horrela, azkenean, ez dakit, zuzendariak agintzen du. Ja. Bai. Eta igual ikusten dituela, edo sentitzen dituela, edo gauzak zuk ikusi edo sentitu ez dituzunak, ez? Eta hobetzen dozu, eta saiatzen zara, ostra, bai, nik ustot Pauleko ekizek arrazoia duela ben, eta hau hobeto datorkiola estenari. Hombre, azkenean 3 pertsonek, egon gara, pues, aran, beratani, ez? Pues 3 pertsonek, uste dut hobeto, oza, 6 behatzi belarrik, bi berriru, 6 belarrik hobeto entzuten dutela. Orduan, bai. Eta galetu nahi? Eta gero, pues, nun gelditu naiz. Eta gero, ja, behin hartuta maketak, pues, ja, azten zara hori musikariak lehen ati, baina. Musikari behar dozu, zenba gutxi gora bera, pantolatzen hori. Musikaria deitzen, agendatzen, hori da kriston lana da. Google kalendar, ez? Begiratzen ze punturaino, bai, hori da, Google kalendar, ze punturaino sartu aldozu instrumentu virtualak edo behar dozu benetan sakabutxe bat, kasu honetan bezala ez dela tromboi barrokoa, pues horrela egiten, gero zenba diru dauan, zenba diru horrekin lortu aldozu, dirua, eske, temazo, bai. Zenbat burua, uste, galdetu nahi nizune bai... Eta grabau, eta mezklau. Ja. Galdetu nahi genizune bai Maite, aztu baino lehen, aipatu dezu gainetik, baino ostiralean ere estreinaldi handi badakago, izan ere Black Isbeltza bigarren zatia, Ainhoa izenekoa. Bai, zein dugu iratitaz eta hori, bai. Zemuz, horren aurrean ze sentsazio, edo egun handia da, ez? Zein handi batean. Nola izan da? Bueno,
bai, egun handia, pues, beste lan egiteko modu badan, que askotan horrekoan, prentza horrekoan esaten eban. Osea, da super beliza oso musikala da, baina pisua dutena dira kantu originala. Osea, daude temazo batzuk originalak, eta ni azkenean egiten dudana da pizkatarilkatu historia musikarekin, baina batez ere, osea, hor pisua daukan musika dira kantu originalak, eta ni pues hori noia escena bat besteakin lotzen musika pizkatekin, edo kantu bat bestearekin, izan zirela 11 bloke, gero dauz bebai, pues adibezu bat tapatu arten, eta egun ginenen bertxioak, bebai, egin ditut, soka bertxioak, pizkat moldatu kantu horiek soka arregloetara, bai, osea, asko pelikulak alaskatzen dolako fijau naiz originaletan, ez? Eta momentu batzutan tiratzen dut originaletatik lortzeko pues, escena bat eta bestia lotzeko, edo batzutan sarri emateko kantu original horri, fijatzen ez asko, pues, oso teknikoa eta logikoa da, osea, kantu original horren tonua, tempoa eta hori, eta nik egiten dut antzeko zerbait, koherentzia eukitzeko. Bai, lana oso desberdina izan da gehiago hori. Hau dira, como, Black is Beltzeko musika originala, musegona da, como, izkate lotzeko, lan, josteko, bata bestiakin. Bai. Eta ondo, pues, beste modu bat. Errezagoa gutxiago izan delako, pues, adibidez iratin baino. Azkenean, pues, logikoa da. Gutxiago, pues, lan, bai, eta oso desberdina, bai. Eta bai, karo, ni momentu horretan, ni adibidez instrumentu virtualekin orain hasi naiz. Bueno, eske zinean orain hasi naiz, orduan nik ez daukat esperientzia handirik zinean. Eta karo, hori ikusten duzu momentu baten oso baliogarriak direla, instrumentu virtualak. Eta hor Ferminekin jasin izan lanketa bat itzen horren gainean, nik Fermin esan nion, osea, Fermin, eske nik ez dut erabili inoiz tambor bat virtuala. Fermin, takit. Dena ondo, badakit, baina ni lasai nago, zu probatzen baduzu eta, osea, konfidantza osoa, de repente sartu bat berria, eta neukan Ferminen aldetik konfiantza osoa niegan, orduan, bueno, holan, probatu, hau bestea, eta, baina bai izan zela, netako inkursinua instrumento virtualak erabiltzen, ez? Lehen hau igual zer erabilitza bai, baina gehiago maketetarako, eta ez, hemen, perkusioa hori dana virtual da. Dutena Ferminen pelizan hainoan, bai. Hori da. Ondo, bai, hor galdera bat baneukan leno, baina horrentxe erantzun dezu eta galdetu nahi nizun, hori, lan berri hauetan, digitalak diren instrumentoiek ze presentzia izan duten, baina, bueno, nik ezagutzen zaitutelako beti hor txeloa ondoan zenula, eszenatokian. Eta gauza berri hauei ze ongi etorri eman diozunez, zure komposatzeko baina, bueno, ja ipatu dezu, azken galdera bezala, Maite? Hombre, izan da pizkat beharra, Ja, noski. Gainera, gaur egungo software eta asunto guzti hauek biderkatzen dituzte posibilitate edo aukerak batzutan estresantea da puntu bateraino, ez? Hainbeste aukera daude ordenagailu batera. Oso pasada bat, bai. Ni, ez dut kontrolatzen asko, erabiltzen dut behar dutena. Eta behar duten, beharraren arabera, noia gauztako erosten, o geisten, baina beharraren arabera. Ez da nire, bertan ez nau pentsatzen horretan da, beharraren arabera. Eta nahiko reazian izan hasiera, baina gero ikusten da, adibidez, sokak ez, sokak ez dake soinu ez dira bapen naturala, baina naztatzen duzu soka realekin eta hor ikustot ekilibrioa instrumentu virtualekin eta realekin lortzen da potentzialdetik eta jartzen duzu horre naztatzen duzu virtualak eta soka originalak, grabetakoak, analogikoak eta sortzen dan hor potolotasun hori ez daukazer ikusia. Ondo erabilita herramienta oso badan enetako. I miss you more
Maite Arroita Jaurerekin eta bere 1000 proiektuekin luze edo luzeago egon gintezke, baina nahiko lan ere badu berak gaur eginkizun guztiekin, eta guk ere pixkanaka agurtu behar dugu, beraz, Maite, izango dugu aukera, bigarren kafe bat hartzeko, aurrez aurre aritzeko ere, eta proiektu berrietaz aritzeko iratirena ere iritsiko da, baina bitartean eskerrak emata besterik etzaigu geratzen, eta hurrengo batera arte, bigarren kafe hori hartu bitartean agurtuko zaitugu. Venga, Messi. Eskerrik asko, izan oso gaio. Horren arte. Minutu gutxi batzuk oraindik guretzat arratsaldeko 6ak iristeko, Jacob Collieren kantu hau gozatzen jarraituko dugu, eta segituan, azken txampan, olatu harrapatzen dugun badiara bidean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. You got the cinema. It's you. And I'm not getting over it. Horren agurtu dugu Maite Arroita Jauregi eta saioare agurtzen hasi beharren bagara. Azken minutuak bigarren kafearentzat, denboraldiko 3. bigarren kafearentzat, eta guk agurtu aurretik, gaur eta bihar oraindik estranatzeko, ikusgai izango diren bate euskal pelikula aipatuko dizkizuegu, tartean bihar gurean izango den Izaskun Arandiak gaur estrenatuko duen, My Way Out dokumentala, gaiara aipatu barra daukagu, eta gaur arratsaldeko 7etan izango da Goreti Oreja ikusgai. Bai, ara da, My Way Out transpertsonentzako klub ospetsuak 25. urte horrena ospatu zuen 2018an. Eta Izaskun Arandiak dokumental honen bitartez, Londresko transeszenaren azken 3 hamarkadak errepresentantzeaz gain, etorkizunean ipini du begira da. Ez da bakarra izango, esan da bezala, Izaskun Arandia bihar izango da gurean, gure lehen gonbidatua bigarren kafeko denboraldi honetan, Esti Urresola izan zen, eta gaur dugu azken hitzordua, ez da? Bai, azkeneko aldiz ikusteko aukera izango dugu gaur Donostiako zinemaldian gaueko 10etan. Astelenean gurean izan genuen Esti, aktorez profesionalek aukera bat hartu beharko dute filmean, desagertzear dagoen emakumeen abesbatzak herriko enpresa kutsatzaienaren dirua onartu, ara ez. Kuerdaz ikusteko azken aukera beraz gaur, Esti Urresolaren lana gaueko 10etan izango dugu, eta, gaur ikusteko horiek, baina bihar oraindik ere izango dira ez, publikoak sarrerarik geratzen baldin bada, eta aukera baldin badute, eta ordutegin kuadratzen baldin badiete Goreti, badira, oraindik bihar euskal zinemaren inguruan ikusteko besterako izenburuak ere. Bai, My Way Out ikusteko aukera 2 aldiz izango duzue bihar, 2 sesio ezberdinetan gainera. Bat arratsaldeko 6etan eta beste gaueko 10etan. Eta arratsalde inguru horretan, Prinzipe Aretoan, beste estreinaldi bat, eta egun hauetan ere aipatu dugu, torturaren gaia oso presente egon dela zinemaldian. Bi arnaz, honen inguruko testigantzak biltzen dituen dokumentala, 2 protagonista,
ama eta alaba torturatua, eta bakoitzak, bere modura kontatuko du. Bere sufrimendu hori, eta lenguan ere, Arantza Santestebanekin aritu ginen, zen modu ezberdinetara egin daiteken gai beraren inguruko pelikula, ark bere kartzelan izandako 918 gau haiek bildu zituen, kuaderno urdinakin inguruan ere biharariko gara Ander Iriarterekin, baina tira biarnaz ere hortxe ikusgai, eta bestalde Joseba Osabiagak atzo aurkeztu zigun El Basko ere izango dugu bihar ikusgai Goreti. Bai, El Basko filma bihar ikusgai izango dugu 9:00 gutxietan Okendo plazan. Eta ezin baduzu joan, urriaren 7tik aurrera zinemaretoetan. Urriaren? 7. 7tik aurrera. Bai. Eta atzo Joseba Osabiagak gaur ikusi zuen bezala, akaso arrakasta itzeleko pelikula izango da? Akaso, agian apika behar bada. Elu jariztegia tragatu ez dugu, Juri. Bai, usaltzeko. Aizue, bagur esateko ordua daukagu, Goreti Oreja Michelena, bihar arte. Bihar arte. Gartxot Unzain Letona, bigarren abizenak ikasten nabil, hemen gure aurkezle berriekin, gaurko estrainaliaren ostean, datorren asteazkenan berriz ere elkar ikusiko du. Plazarra izango da, eta datorren asteazken arte. Plazarra gurea, eta Goiuri, ez izarandia, bihar arte. Berriro? Bai, eta ez zire bai. Gazte burua. Mantalak etxera. Ni ostiralean, ez emozionatu. Hala, izan ondo, gubagoaz hemen bigarren kafearen azken txampa, eta bihar, arratsaleko 4:05, bueltan izango gara, esan da bezala. Zinemaldi giroan, euskal zinearen giroan, eta hainbate gonbidatu interesgarriekin, zuekin arratsaldea, igarotzeko asmoz. Izan ondo, aio! Keep calm and bigarren kafea.